Euskararen lehengo plan estrategikoan iraupena legegintzaldiako izan da eta horrek zenbait arazo ekarri ditu, hala nola ebaluazio tresnak behar bezala planifikatzeko zailtasuna. Gero, Euskararen lehenengo plan estrategiko garatzeko baliabide ekonomikoak ainditu egin dira eta urtez urte handitu egin da. Eta Euskararen lehenengo plan estrategikoen emaitza positiboa izan da. Gutxieneko batzuk lortu dira eta horiek izango dira lorpen hobeak lortzeko oinarriak. Asko geratzen da, lantzeko eta aurrera egiteko. 2016-2019 da bitartean, Euskaraz ondo dakieten 16 urteko eta gehiagoko nafarren kopurua gora egin du. 69.000 ziren 2016an eta 76.000, 7.000 gehiago dira 2019an. Euskara ikasten ari diren nafar helduak iaia 5.000 ziren 2015an eta orain 2.000 iaia 300 ziren dira. Euskararen bigarren plan estrategikoa egiten hasiko garela, urrengo hilabetetan landuko dugu, prozedura ireki eta parte hartzaile baten bidez egingo dugun lanketa izango da, Nafarroako errealitate soziolinguistikoa kontuan hartu nahi dugulako, aurrekoan egin genuen moduan. Parte hartze prozesua egiteko, kanpoko enpresa bat kontratatuko dugu. Bigarren plan honen epealdian aldaketa sartuko dugu, pasatuko garelako 7 urteko ziklo batera. Hau da, 2020-2027 urteen garapena, urteen tan garatu nahi dugun plana da. Eta aurreikuspena da, zirriborroa udarako prestegotea, udazkenean landu nahi dugulako eta jarri nahi dugulako jende aurrean dokumentu hori. Eta gure asmoa izango litzateke urte honen bukaerarako dena prest egotea. Prozesu horretan guztian Euskararen Nafar Kontseiluak hartuko du parte. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua.